Izurkilaino hurbilduko gera, otainona itzakiakin. Itziartarrak erromeixan eta azpeitin pianoakin. Garai batean gixan herria, uztartuta bertsoakin. Bertso sortarik ospetsuena behar bada, limosnatxo bat edo mutil koskor bat izenekoa da, honela hasten dena. Mutil koskor bat itxu aurreko, zuela aldamenian, gizon buru soil bizar zuri bat, bimakuluren gainian, kale ertzian ikusi nuen, inora ezin joanian, taberan orzan jakinaian, inguratu nintzanian, limosnatxo bat eskatu zidan, jainkuaren izenian. Jon Maia. Zuk, Jon, doinu berean eta neurri berean eta sorta hori nola errimatzen den badakizu errima berean kantatuko dituzu bi bertso. Baina hitz bat bakarrik aldatuko duzu. Zu ere limosna bila zabiltza, baina ez jainkuaren izenian, baizik krisiaren izenian. Asko bezala ni ere zintzo jardun izan naiz lanian, gogoratzen dut bulego baten, ibilioi nintzanian, ere basartu eta kalera, urte denen ordainian, eskatze hutsak lotza eman arren, ala da azken finian, limosnatxo bat eskatutzen dut krisiaren izenian. Ta orain nago kale ertzian, berriz nere esanian, txirula bat ta txapel txiki bat, txakur bat aldamenian, berriro ere hasi beharra, ta zimenduak aidian, ze destinua enpresaiuak aberazten diranian, langile denak eskian gabiltz krisiaren izenian. Ilobak etorrituan, Pedro Mario Otañon ilobak edo, bat ustez Argentina dit, eta Mexikotik. Aire intzieken, omenalditxo bat, edo lore sorta bat eman bintzat, eta ja... Eta gero saioa izanoan. Amuritzak egitezin gidari bezala, esplikatu izkin Otañon historiak, eta Pedro Mario Otañon papera edezian Peñagarik ganok, haren bertso kanta dizkian, da gero haren aritik Amuritzak bestei gai agartu dizkiaken. Bueno, Peñagarik ganok oso suelto, oso Otañon paperen, da interpretatuz bertxok eta... Eta zea
Euskitzek ez altzunin otainona, bertzeun baten. Temordo bat. Bueno, laroita sortzi, arten bertsolari eguna izango da. Hoi bilatu behar dira, igual pentsatu jat, zapineako edo, igual berreskuratzea, antzeko gauza izango ban, Hemen ez dago ezer, Hemen ez di, ez elgartzen baino, argazki bazeon, hiru alabak Euskal Herria etorri zirenekoa. Pedro Mario Otañon hiru alabak, lasarteko gure etxea ostatuan. Ze urtetan da hori? 70-ko, ez baitien ez jartzen. Orduan etorri dunan, behintzat alaba bat etorri zanean, nik entzun dinat, Valentinen beitaren omenaldian nola gaia jartzen dioten, Otañoren alaba etorri da eta Otaño bertso bat edo beste. Eta igual, gorrotxategina, edo horrelako bat hartuko inago igual zerako, txuribeltzeko. Hemen alabak egon zira, eta guaino hon goitunan, Honen alabak izango ziren, lobak. Hauxen da poza, Otaño zanan, alaba bat hemen dabil, bisitatu du Donostia ta, bisitatu du Zizurgil. Agurta erdi, bazuaz eta, Juan Argentinara tranquil, aitakan maite zuan hizkuntza, oraindik behintzat ez da hil. Erromeria eguna dela eta deno baserritar plantak. Erromeria eguna dela eta deno baserritar plantak. Zimorraskolik ez dute ikusi gaur eguneko abarkak. Zimorraskolik ez dute ikusi gaur eguneko Amaiketakuarekin hasita, gero bazkari earra. Amaiketakuarekin hasita, gero bazkari earra. Gure gorputzak jada badauka, gau guztirako indarra. Gure gorputzak jada badauka, hau guztirako indarra. Erromeriak beti izan bai du itziarren garrantzia. Erromeriak beti izan bai du itziarren garrantzia. Oraindik ez da modatik pasa, hemen eskalaguntzia. Oraindik ez da modatik pasa, hemen eskalaguntzia. Aiatu dala, hartano, udaberriko eurila. Fredin dokumentala. Fredina, gotzone lortzana, herria. Ez alakoik ikusteko, ni emozionauten itxo. Bai. Fredi esantziak korriengo naizela ikusteakoan. Eta hori bakarrik ez, esantziak. 2011ko udagoienerako atarako Joat liburu DVD bat, Uribe Kostako bertsolaritzaren ganean egindako ikerketak gaz. Iba haure beha izan deke, horretik izango ban, ez? Beak erruduna, ez? Hau berreskuro bizanana. Haman bidez omentzian, familiko lagun nahitu amendek eta dokumental hauen berri. Gotzone lortza honekin zizkian, erbestean honuan. Oindala berrota marrute grauta, da behitu ze kalidade dakan, Tipua izkutuka gurutzezin mua hau inalizeteko. Hau jonen beite izango eko. Marcelino Pani Ibineo emate. Hau jonen beite alda. Eta besti haitea, hau Valentin dek. Aipa, etxe. Eta lopategire azaltzea da, ez? Kantuan ditu omendi Valentinek eta lopategik.
Hau dantzaria. Jarreziak, Victor Olaeta. Nire begiak ernari dagoz, adata hona begida. Oraintxe dobaz ibarretara, oraintxe barriz mendida. Aize gozua egun ontako, eguzkia den dira. Zeruan diran grazi guztiak jatorkuz Euskal Herrira. Euskal Herriak beragan ditu, 11 mendi egar. Gorbea izgorri eta Jernio, Urbasa eta Aralar. Aurreko sarrak honek zainduten, ibili ziren zutagar. Guk bere baldin maite badogun, zaintzen egin daigun indar. Nentorren eta halako batez, jiratxo bat ematian, aitonatxo bat aurkitu nuen, eserleku arlotian. Berekin zeukan penaren kargak, lurrera ia botian. Garaita leku pozgarri hartan, gizonura ikustian, alaitasunez inguratua, ainegoera tristian, bereganatu nintzaion zerbait, hitz egiteko ustian. Ondo ikusitzen dut datorkigun erasua. Ez da biziko, laster hilko da gure euskera gaixoa. Jauna, ez bediola tristetu, ez dago euskera juna. Ez du ikusten ez dala gaitza, baizik dana osasuna. Euskal Herriko txorien kantak ez dago pozez entzuna. Bai, lehen bezala saiatzen dira kukua eta xosua. Hoiek hor daude, baina galdu da gure euskera gaixoa. Jauna, alaitzen hasi gintezke euskera maite degunak. Badatuz ustez ia betiko galdutzat zeuden egunak. Lehen aintzakotzat hartzen ez zuten damatxo txapeladunak, gaur erantzuten dute bihotzez gu gera euskaldunak. Zuek ere, Otainok egin duen bezala, errezitatu egingo duzue. Entzun duzue Otainok nola animatu nahi zuen aitona gizagaixoa. Zuek 100 urte geroago, zer arrazoi emanez alaituko zenukete aitona gizagaixoa? Eskutik heldu aitonai eta baserretik aterata intxaur frontoira etorri gera elkarrekin txipitxapa. Kalefaizioik ez da gordea, ta hotza zeinek aguanta. Eskutan dauzka bigaltzerdileak, ezkerta eskubi, abarka, lasai atxona, saio santu hau, noizbait bukatuko data.
Gure euskera gaur egun badu, lehen bezala, zenbait kalte. Garai bateko haize zaharrek amenazua dakarte. Baina oraindik bizirik dago mende luzeak bitarte. Haur batzuk ere badaude hemen ikusten ditut nunbaite. Gure euskararen etorkizuna bere barruan daukate. Aitona nola ez dez ikusten, gure euskeran diztira. Plaza osoak jartzen zaizkigu, guri begira, begira. Baina arrazoi pixkatua dezu, Aitona xaharra tira. Doinurik gabe segi ezkero, doinurik gabe eman ezkero, gure bertsoei segida. Euskeraz egin, frantsesez egin, denak aspertuko dira. Hil kanpai hotsa entzun izan dut, gehiegitan behar bada. Baina Aitona oraindik ere garenak hemen bagara. Gaixo dagona ez da euskera, gaixo dagona zu zara. Bizakoa da, ez zara helduko 80 baina zu lasai, gure etxean sagardo nahikoa bada. Aitona zahar gisa gaixoa, ikusten zaitu tartega. Postazun bila etorri zaite Xabiren aldamenera. Urteen poltsa betea duzu, erabat utzik kartera. Etorkizunak dun zorigaitza ezin burutik atera. Lasai gizona, zato zonata entzun jezadazu zera. Nire etxetik Castro ikusten da, muño batzuk gorabera. Zuzeu gaztea zinen garaian han guztia zan erdera. Gutxiren batzuk ausartu gara, euskara hau ikastera, eta espentza ni handik nator ona bertso kantatzera, ni zure beste izandakoan euskara nora heldukote da. Entzun duzu Otainoren arrazoia. Euskara ez da galduko zerutarra baita. Baina zuk amets ez duzu zeruan sinesten edo ez zaizu hainbeste axola hango konturik. Zuk euskara lurrean entzun nahi duzu. Eta hauxe da galdera. Euskara ez dela galduko benetan sinisteko lur honetako non edo noren ahoan entzun beharko zenuke. Galdera zaila egin didazu, euskera ez galtzekotan, nork hartu behar du bere hortzetan, nork hartu behar du besotan. Euskera beti erabili da, plazan kantuan bersotan, euskera bere sukaldetxoan ta ikastola txokotan, baina gehiago entzun nahi nuke agintarien ahotan, larai, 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 larai. Agintarien ahotan.
Gehiago ere zehaztuko dut, hori esan da ez da aski. Euskerak bere mapa bai baitu, Euskal Herriko argazki. Ta Euskal Herriko argazki horrek probintziak ditu zazpi. Zazpi probintzi, zazpiri buru, hiri handiak izaki. Ta zazpitako alkatetan inortxok ere ez daki, larai, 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 inortxok ere ez daki. Baionan, Maulen eta Garazin, hiru hoiek ezin jardun. Iruñan, Bilbon eta Gasteizen, hiru alkate erdaldun. Donostikoak gutxisko daki naiz ikasten zerbait jardun. Beraz zeruan bizi direnek ez badute hain ezagun. Herrixean bizi garenok ahoan hartu dezagun. Larai, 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 ahoan hartu dezagun. Izerrik nahi jaiz? Le Artibaiko txapelketako laurpenai behira. Ta? Zen irabazi du? Joseba Hartzak. Horrek, irakurketa harina. Da beste txiki hau? Horregin izi sekulatok hau, beste lakorda betxan, atxulu dekori. Ai, atxulu. Personaje galanta, muntil majoa. Bai. Eta librue interesanti, Bierrik esteko zule zeuk lehidu. Zein da? Euskara Batuaren bigarren jaiotza, Amurizan liburu barrize. Oidira Amurizan. Bai da, euskerien lan tresna moduen dekogun ontzat, sarritzen deko guzen duda neurrien, konponbidiek emoten saiatzen da. Biarko zu. Lan kukua ekarri aldu hori, zenek ekarri? Bai, Unai Elizazuk ekarri deu. Bai. Mucho Unai. Gaijartzaile.com dana berritu indu. Topea, behin. Bai, lehen lehidu. Hau haitu ara... Hau, diskoa, kristoniko, zailo, haitu ara, zuen. Atea diu, zer depa. Alei gortzu eskola gantetakoa. Alei gortzu eskola gantetakoa. Listo musika. Tuko eskiu! Neak nahi zuen eta... Lehen jendeak kantua eskatzen zuen bezala, kantu baten izenburua edo kantu egile baten izena idazten zigun bezala papertxo horretan, edo beinatik gai bat idazten zion bezala, gaur hitz bat idatziko du, eta, eingo du nola bateko norgehiagoka edo ia beinaten mailara iristegean, ze beinatek improvisatzen da erresa dauka, guk berriz beilatu beharko dugu hitz hori, buruko artxiboan, hitz hori daukan edo hitz horrekin zerikusia daukan kantu bat, euskal kantu bat bilatzen deun, eta gero improvisatuz kantatu ere bai. Askotan egiten duen jokua hitz bat hartu beharrean, hitz bat hartu eta gero esan, honekin ez da nahikoa, beste hitz bat hartuko. Orduan bi hitzak lotzen saiatu da, azkenean bertsoetan ere gaia jartzen dizute, gaia dana da, baina gero zuk zure terrenora eramatezu. Eta hitzekin ere nik uste gaur gauza behingo ez dutela. Hitzekin azkenean inguruan ibiliko, oso zaila da komuna hitza azaltzeana edo xaboia hitza, baina horrek noa emate gaitun. Eta gero honen nik uste proiektu honen egokiena dela, publikoa beha dela momentu oro zer entzun nahi duen eskatzen duna, zer nundik nola joango dan proiektua erabakitzen duna, eta gaina beha dela gurekin abesten duna, eta bertsoekin gozatzen duna. Orduan beha da gaur guztiz protagonista. Hitza da, beinatentat, txispau.
Beste bat, aukeran. Bueno, hau txurin dau ba. Itzailen bat asmatu behar nun, poto iteko berak baino. Txispa hauekin gelditzen da? Eta txuria. Tabernetara hurbiltzen gera, gu bersotan aritzera. Esaten dute alkolarekin egiten dela obera. Ta horregatik hurbiltzen gera, gure barraren ertzera. Pentsatzen dugu 6-7 kaina, hartuta agotopera. Baina mikrora hurbildu eta txurian gelditzen gera. Edo bestela adibideak ipintzen hasi gaitezke. Zeo zerredan eta mikroan sentitu oigera triste. Gorputza beti zerbait botata, dago gehiagoren eske. 3-4 rima arraro bota, ta beste 3-4 txiste. Guretzat ona botatzen dugu, entzulentzat ezain beste. Bersolarien itxura beti, hain izan da parrandero. Txirritak ere bere garaian, sortu du 1000 enredo. Baina garaiak aldatu dira, nigandik hori ez espero. Nik beti ura daukat lehenbizi, ala komeni da edo. Lehenbizi lana egingo dugu, mozkortuko gera gero. Ia ba, abaitu. Mundurat, da honen hitza, edo krisia. Ez du krisia hola aipatzen, baino... Krisia nengo zan aurre Ameriketa joteko. Ameriketara joan nintzan, sentimorik gabe. Handik etorri nintzan maitia, 5 milioien jabe. Apa berri. Ameriketara joan nintzan, sentimorik gabe. Handik etorri nintzan maitia, 5 milioien jabe. Txin-txin, txin-txin, biruaren notxa. Aretxek ematen dit maitia, bihotzian poza. Itxasoa. Errexen abeetoko zesko, Guri tokatu balitzaigu itxasoa, Beste bat atako jo, ez da? Nekea. Itxasoa eta nekea. 60 urte dauzkat,
arrantzalea naiz klaro, nere langintzan onena, edo izan naiz luzaro, arraiak harrapatzeko, ez dut mila erreparo, tasakelak bete ditut, sabela ere oparo, alare beti itxasoan, hain sentitzen naiz arraro, ez dago ozeanorik, nik ez tedanik igaro, barku hartuta joaten naiz, arago beti arago, bizitzeko ematen dit, baina nekatua nago. Gazterik ezkondu nintzen, enamoratu xamarrik, familia ekarri nuen, ez nuen egin nahi txarrik, bi seme alaba dauzkat, ez daukat haien negarrik, ni iristen naizenerako, jada ez daude itzarrik, nere atzek ez diete, erakutsiko izarrik, ez daukat oinez ibiltzen, erakusteko indarrik, ez dut inoiz ikusiko, haien hitzta irrifarrik, beraien aita naiz baina, nere ametxetan bakarrik. Langintza ikasi nuen, nere aitak azalduta, bizitzan beti ibili, naiz marek bultzatuta, itxasoak ezagutzen, ditut hasi eta buka, Euskal arrantzale onak, hori egin behar duta, gaztetan sentitzen nintzen, kresaletan mozkortuta, baina honen usaina geroz, eta txarragoa dauka, bizitza ateratzen dut, arrainak arrantzatuta, baina igual nero ninago,
sarean harrapatuta. Apa Santori. Maiatza izan eta kanpoan naiz egiten duen negu, hemen barruan egia esan nahiko gustora gaudegu. Beste bi edo hiru ordutan ere segi dezakegu, baina lehenengo filako neska gaztetxoak lo hartzen du. Azpeitiara etorri eta gaur denak dirudi zeru. Ez dakit pozik zaudeten baina guk aldena egin dugu. Hor gizon batek bi muxungatik Ainoari dio heldu, zuegu maite gaituzu eta guke maite zaituztegu. Hombre, feliz. Prentsa horrek idazten egin nau. Ze jarriko ditu elkarrizketana? Grabatzaile sarea, grabatzaile sareak, Gipuzkoako Bertsozale Elkarteko grabatzaile sareak, Gipuzkoako Bertsozale Elkarteko grabatzaile sareak, eta ikusgai daudela bertsozale.tv-en. Guingo jau laburpen bat arena, zatitxo bat egotzi. Bertsozale.tv. Asko aldatu ala ikuilua eta espaldetik, bai. Ukuilua, nabek egun zen. Ukuilua aldatu bai hau lehen ziren, bi ukuilu. Bat handik alden da beste bendik alden. Eben, zu zentzea, Bitxor? Hemeni, hau. Azte. Laua nahi, eta bost arreba. Eta bertso gai hartuta, bertsolarikin lehenengo harremana noiz izan zen du, noiz bertso saiok entzuten, da noiz hasi zinen, nola gerturu zen bertsoa zuregana? Ba, nire lehenengo bertsoa, hola jende aurren esaten dugu baina ez da jende aurren etzan. Seguro aski imitxe baserrin, barrendiola baserri hontan. Banu ni gozaba bat, behaseingoa, eta bersotan asko ibiltzen zen. Etzan bersolari plazan asko ibiltzen zana, gero tokauzitzaian beharekin, kanpeonato baten kantau beharra behaseinen. Bai. Baina, etzan hola bersotan, eta ura etortze zanen honea San Agustin egunen, jende asko izateginan, eta etzan isildure egin. Jaieta etortze zen, Brinkolako jaietan. Brinkolako jaietan, San Agustin ezien garaien. Eta nik beha kantatzen zonda, nik ennun balorik izan, behai kantatze gor gure sukalde handi hortan. Eta gure izan kantu baten sukaldeen, etxe azpia jun, bi lehiu handi ditu gure sukalde horrek, handi hor dago sukalde zahar bezala. Eta etxe azpitik botanion barrura, etxera. Gura izango zen nire bersoa lehenengoa igual, hola inoi botatakoa, 15, 16 urte hola. Nola ditzen zen, Osaba? Jose Mari tegeria. Hemen izan zen, ni hor lehioz behera jun, da hortik, Osaba Jose Mariri. Zu kaletik? Nik kaletik beheko etxeazpitik alegia. Etxeazpitik, bai. Erantzun Osabako. Erantzun Osabak. Bai, gero, atze, hona etorri nintzen, bueno, gerra hona gero. Izitu gabe gero, eta handik urren urtean, ia kantatu nun behakin hemen. Bazkatzeko tokian. Urren urtean, baina lehenengo bersuan, ura. Horre hemen atrebitzen ez, eta behera junda betik. Deioz betik. Jose Mari Telleria, eta orduan, txapelketatan dari ibiltzen zen? Txapelketan gero arek igual berreta marretik, amarreta urte zitula, presento zen Gipuzkoako txapelketa baten. Eta etxea itzulita, ez zuen etxen bazan bertsozaletasune aikeek, anai arrebak, amak edo bertsozale ziren? Guren aita oso bertsozalea, amare bai, baina aita.
Aita oso berzozalea. Eta gero anai badaukat berzo zahara dagizki, egual egun bat osoan kantatzeko, ibiltzeko mun, kantun. Egun osoa basatzeko mun, berzo zaharrak. Ez dauke kantatzeko adur berezi, baino bai. Eunen baten ari, marko zai orduan entrevistan bat. Eta bai hori, bai. Kantatzeko guri aitazun afizio ondie. Zoita kantatzen zizuen, bertxok? Aita gaina beti egizuen, eozin afari bat gendula, bestea, hau, beti kantatzen zituen behak, ni asteaitik, ozeaitik, txirritan bi berso. Txirrita, aite amak eta bi mutiko, txirrita beha mutiko bezala, da beste seniden bat, bazkaltzen nahi ziela, da, egunatan eain etxe mentzeuden 6 sardina iguardin, bazkaltzeko. 6 sardina launentzako. Eta amak preparatu, prestatu txardina horiek eta repartua beha gingo zon, eta ala amai kantau mentzion bersoa. Gure etxean zeuden gaur 6 sardina, gure amak ez du egin reparto berdina. Bi mutiko eri bana aita tamak bina, zergaitikan ez du egin bana ta erdina. Hori kantatzen zituen gure aitak afari bakutzeko. Bi egun beranduago 100 urte bete zirelako azkeneko aldiz Otaino Ameriketara joan zenetik. Eta bere papera Xabier Euskitzek bete zuen. Nere ohoretan halako jendetzarik bildu zitekeenik, hainbeste urte pasatuta gero, oraindik ere gogoan izango ninduzuenik. Bere osabarena, Jose Bernardo Otainorena, Jesus Alberdi egile horrek. Gogoan dut oraindik Ameriketara bigarren aldiz abiatu nintzanean, bota nuen bertsoa, bota nuen agurreko bertsoa. Baita osaba Jose Bernardok Pasaian lehorretik bota zidana ere. Agur nere osabata parientiak, ari joa dizkide talagun maitiak, pena ematen ditzuek utzita joatiak, berriz etortzen banaiz ez itxiatia. Nere hilo bai egin bazaizu, Amerikara joan naia, desio dizut izan zazula, guztiz biaje alaia. Ara joatian eiten bazaizu, onera etorri naia, errekaldean anegongo da, zu jaio zina den oia. Jendeak ere, berso ezagunak kantatzen parte hartu zuen Angel Mari Peñagarikarren gidaritzapean. Kaixo, hartu dana papel eskuetan mesedez. Danok kantatu behar dugu. Nik ez dezadala ikusi hau bat itxita. Hau guztia ikusi nahi ditut horrela. Nire eskua bezala. Danak kantatu behar dugu bere horrez merezi dueta. Lagundurik handenoi, gugatik hiltzanak, seme hasi zaitugu, aitak eta amak. Nere lagunik maitatuena, onbulaztan azuzera, argatik nator zure kolkora, ni malkoak isurtzera.
iruditurik naramazula atariko intxaurpera, beti izango zaitut goguan, baina joan nahi detostera. Euskal lurreko zuaizpe hartan, nere hezurrak ustera. Ez nuen izan Euskal Lurreko zuaizpe hartan nire hezurrak usteko suerterik. Nire hezurrak ez ziren Errekaldeko zuaizpean gelditu, Argentinako Txabolondoko onbuaren inguruan baizik. Baina ez dio ajola handirik. Niretzako pozik handiena, zuek oraindik ere nire bertsoak gogoan dituzuela ikustea da. Eskerrik asko, bihotz-bihotzez. Dana izen ziren olako ariketa berezizek. Hemen adibidez Iturria garipinitzien begiz zarratute kantetan. Ezin mikro arrapa hori. Bai, dana barreka egon ziren. Eta gero Jon Maia ipini bien abotzi barik lotu bazan moduen kantetan. Eta nik ustot benetan kantetan bala bertsoa zen. Hori Mateo kantu nahi dela. Entzuna itzen da, zozer. Oantxe ulertzen dute zaera, utzari txaloa jotzea. Baina lasai hon. Zaizu ezarrentzun, baina beste neskatila bi hauek interpretatuko dute zer esan nahi zenuen. Iturriaga ze gizajoa, hain postura baldarrean, ta amurizak ze pikardia, daukan bere bizarrean. Hortik aurrera ez dut ulertu, nere belarri txarrean. Jon Grazioso zeunden erabat, nago esan beharrean, ata zertako ipini zera mikrofonoan aurrean. Zortziko txiki bat etzen hori, eta etzen abanera, kokotza gora jarri du eta petxua ondo atera, gero eskuak mugitu ditu, eskuinera ezkerrera, animatzen naiz zure bertsoa, puntu baten laburtzera, gora Zumaia eta Extremadura, ta euskal presoak etxera. Jon, badirudi, esan dituzten gauza batzugin, ados egon zintezkeela, baina zuk ez duzu horiek interpretatu zaituztena esana izan. Amorratuta zaude, hori ez zela zuk esan nahi zenuena. Eta amorruak ahotsa ekarri dizu berriz. Eta orain, nahi duzun doinuan eta neurrian, kantatuko duzu benetan zer esan nahi zenuen. Esplikatu behar dut inork ez dakita, zer gertatu zaidan gaur mikroan jarrita. Ondoan nulan eskabikote polita, ahotsa joan zaidala zuek ikusita.
Sagardotegietan mila jolas bazen. Hore, Felix? Eba, konpaini egiteko. Konpaini egiteko behek. Ez? Lagarko dik. Horrekin egiteko, oidek. Eba. Zerriko astendakoa? Elgarrizketak eta bertso jarriak. Alegia, zartuzki dago. Agirre zoldegi. Haiti. Tik-tak, tik-tak oidek. Zesatek eta musika da. Aita. Gehiago Eta folei, ondo bai ez. gaulestia sartu zak. Kabitzen bai. Ahi ba. Omen aldira zuen kamarak ere etor daitezela. Laztanen baratzean bien tartean bihurguneka hainbat bideta lotura. Orduan teoria bizibizial nuen. Batu zitzaidan gogoratzaia duela urte pare bat eta esaten zuen ikastolako umea gatoz oparitxo bat eginez Maite zaituztet esan zenduan barna izan arren minez. Zarrak ere joan ziran baita ere gaztiak. Odolezko gorputz bat ez da. Hau zilegi hartu, eta ekarri zuet itxurozko bat. Krema, eta parra. Eta zenbait ez dut espumita, ez. Eta nola dira bertzoiek? Nere lehendabiziko nobia izanari. Lehen plakazan morena eta orain, jarri zaigu lori. Bertzozale gara, bertzoekin batera. Kiston maitasuna zen, kiston estuasuna, eta azkenean denon artean egin saioa, eta bera, nik atean un txapela, baina, kiston izan zen hori. Jo, auto egiten izietan nahi behitzen, Lepuera izorroz dago eta... Porque han guardado sus alas. John Poli. Berez lau proiektu dituk, Plazak jozika jartzen ditugu notak direla medio, inuz esan ikusi ezean musikak ez du balio. Zuzenean eta momentu horretan Lai, 2010. Beraz kontuak hortik atera, guze pizti klasegeran.